Hasta acá, vamos, vamos. Ir bajando, con cuidado. Hasta acá, vamos, vamos. Ir bajando, con cuidado. Caixa, Ricardo, casi non subas tarjetarako? Bai, nahko. Ikasle oso zintzoa naiz. Nik ez dut ikasi. Nik ez dut inoiz ikasten eta ez dut inoiz etxerako lan egiten. Baina gero, notakona. Ez. Bai. Orduan, Ricardo, lagundu beharko diguzu, ezta? Pizka bat. Garri, Goazen, abeskantza zego batin mesedez. Bueno, bai, bestela ezin izango dugu pentsatu. Kaixo, taldea, arratsaldeon, Prest, azterketarako? ez. Zer bale, zer gertatzen da? Abesbatzarekin ezin da pentsatu. Bueno, ez jarri atzakiarik, eta hasi azterketa egiten. Ez, nire ideiak ere ez ditut entzuten. Ama, zuek asko dakizue, eta ez duzu arazorik izango. Bai, egia da, asko dakigu. Abesbazta polita da, eta musikak lagunduko digu. Bai, oso ondo. Bueno, ni ondoko gelan egongo naiz, Así que, Bai. isilik, ez hitz egin zuen artean, eta mesedez, ez erabili txuletarik. Bai, ondoko gelan egongo naiz. Agur. Entzun lehengo galdera. Zer dago Euskal Herrian? Baso eta zelaia. Non hondartza da la Concha. Hirugarren galdera, non dago katua? Lauteatu gainean, iragia erdian. Laugarren galdera, zer egingo zenuke azterketa hau gaindituko bazenu? Zuretzat, hilaria, lagunduko nuke gaudeo. Bueno, zer moduz dago taldea? Bueno, zen, bukatu duzue? Bai. Bai, Emilio, baina zer da aurpegi hori? Zer gertatzen zaizu? Haserre dago. Azerre, zergatik? Ez dakit zerbaitek egin behar dudan azterketa bat. Oso ondo egiten Bueno, gaurkoz nahikoa, barkatu baina joan aurretik. Ordainduko didazue kuota mesedez? Irurik ez, irurik ez. Bueno, gaurkoz nahikoa, Agur. Agur jaunak agur. Mariana, ¿cómo voy al baño? ¿No les atenda hori euskaraz? Komunera noa, komunera noa,
noa allá. Con